Eta lehen txoriabik esan dozu, txoriabik ze epokatan izeten da hori? Abik udabarrin, ez da? Udabarrin izeten da, bai. Eta ze lau txorik izeten ziren, orduan egoten zirenak? Orduan egoten zirenak izeten zen, generalen susuan asko. Susu izeten zen asko. Tozten zen honek txori txikarrak usten zen. Eta lan zen bat hilgero gazi izeten zen, ze hilgero alturik guztu. Bai. Alturik guztuen hilgero. Eta gruiseak alturik itxo egiten dure. Eta beste arbola bat zuten edo emanekaten zen hilgero. Hilgero bitxi, bai zera susua eta zelan da bestea biregarro. Ja, biregarro. Biregarro beste. Gero udabarrin elaik bere etortzen dire, ez da? Bai. Eta gure zera lehen beti ontxe urteran bi edo hiru ez dela etorri. Ez elaiak galdu indere egonia. Eltsuak jatintxuz asko zeudu bere elaiak. Eta eltsuk galdu dere. Eltsuk galduk eran, etorri ez, janarik ez. Eta elai asko hilindala. Bai, elaieri inoz ez dako kalterik itzen, ez da? Ez, elai ez dako ikuturi perez. Ikuturi perez? Ixile, eta umeriko ju berez, abinti itxasuan, pentsa berez. Elai bai, ez zer izaten zen. Elaiak oso sagratu hemen Euskal Herrian, elaiari respetan ditxeak.